Para 3 días tampoco hay que complicarse mucho la vida, para 4 vamos, digo yo. Ya. Jure. Eta itatxo gidari. Hotel. Ja aireportuan gare, hemen se supone ider dagoela, bai. Ez dugu euki arazoik, kontrola pasatzeko, menos. Tauko hemen boarding passak imprimauta. Eta bi papel bakarrik dare eta hiruga. Total, que a esa señora... No sé si estoy acercando o urruntzen. Bueno, bihotzekuak eman dota, porque claro, bi bakarrik ziren eta hiru. Erakutzi zenbat kapa dauzko zinema gauza. De perfil baina. Etxetik gota gabe. Gainera con pantalones de pana. Preocupada. Hola, zuek heldu ga aireportuan gare, hemen dago June, hemen dauzko maletak eta gara, eta eider dago komunian. Buelua, osatuko gat bi petardo onduan eziola isiltzen. Hola, zuek, bueno, helduga, Holandara, oin gare gure lehenengo hotelian, erakutzen gotzuet. Never switch. Bueno, hau da atia de dorke, Junek esan du que pesa un huevo. Hemen goiaz, eta ikusten dozu, hau, pues da de toilet. Nundo kargisa June? Ma kasuani. Barrakoi bat. Hemen nago ni, hemen dauka komuna, dutxia, eta zinaitxia. Ah, ba, zuek dutxia ez da izten, muy bien. Bueno, kontuz eskaloia. Hemen dauko, a ver, enfokatzen dan, armaixo hau, que me parece una chulada. A ver, enfokau. Hola. Eta behitu, eske, gare fabrika baten. Ikusi que monada, argixak, dekorazioa en general, superpolitxa. Oe bat, beste oe bat, eta sofa kama bat. Hemen dare, nire kolegixak saiatzen hori montatzen. Hemen gero dauko, bueno, telebista bat, mai bat ja bete gula trastos, ni berriro, lehen bezala. Zuek behitu, zela izten dan lehua. No, veo, no gonzabalik. Hemen behitu ikusi hori. Ah, yes. Ez que ja dago inglesez berretan. Jak, oin bai. Behitu zuek, ez que da holakua, fabrika batik gare. Baina, super guapo dago, porque ikusi, Hemen elevator. Zuek, ez que behitu zelako politxak. Eta, honekin geratu niz flipatzen zapata garbitzeko da. Es que me parece una chulada. Behitu tabernia. Behitu, hemen dauka bufeta. Eta hemen flipatzen zuek maijoku pila badare eta liburuak. Osa, zip. Behitu ze daukogun hemen. Ez que pila bat dare, Hau da, gelia egun argiz. Hemen dauko, bueno, gure gauzak, hau iderren noia desmontau itxen dala. Eta hor dauko ketelak, eta indogu teiak. Explicado la teia, Se pasau da men neider. Hostia, jauzi jatera todo el teia. Es que vaya All the cierto. to the pants. Holy. Madre mía. Me he liado tronco. Bueno, zueko inarten izagertu, porque igual, como horrorosa. Eta, claro, nahi gaino dutxau. Se pasau da, June? Se pasau dan? Ez igual la sekadoria. Eta orduan baz dugu ia garbitxu. Zein maz, imiarresan dut bi moño. Ez gaerten kalera, pero deducimos que hace un gran frío. Zuek flipau zenbat bizikleta, baina eski bitxoen behituan. Eta pentsau jauna flipantiena da kandau gabe darela. Osa, dare tipo lagata. Lagata. Bueno, batzuk edere kandauta, Eta batzuk ez dauke frenuak. Hola, zuek. Itxen dau kriston batza.
aizia, baina, bueno, oin pixkat eguraldia kaskartu inda, erakutziko duet zelako plazan garen. Eta hemen, dago hau, eta hemen gaituke maravilla arua, oza, behitu. Eta hor jartzen duzu mobila eta taratzen duzu argazkitxo. Behitu, que fantasia zurua. Houston, tenemos un problema. ¿Qué ha pasado? ¡Que vienen! ¡Se acercan! ¡Se acercan! Protocolo de alarma activado. ¡Activado! ¡No! ¡No! ¡Dejan! ¡Se acercan! Bueno, ya, Rotterdamen gare, ostia, hemen bai pasau dugula hotza, flipaiz. Behitu, gare, hotel honetan, Easy Hotel, eta gelia da, hemen dago goi bat. Hemen bi, eta hemen dago, Eider, que no puede más con su vida. ¿Quieres un chocolate? Hemen dago komuna. Hola, eta hau da, atia, ui, eta bebai dutxia. Dutxia, hola. Egunon, zuek esan egunon. Egunon, good morning. Good morning. Gaur gare Rotterdamen. Atzo gabian heldu ginen, baina atzo gabian ikusi ginen mazien gutxi, porque dana zegoen itxita, itxesan kriston hotza, kriston iluna. Hau da, eta badugu la calle Laurel. Bueno, gukola esan jau, baina ez da. Behitu hau. Eski behitu dauk gauza horrek, eta gero gabetan argiztatu itxendia. Eta hori, gaur ikusi hau Rotterdam. Atzo gabian ikusi genio zen gauza batzu, baina esatu beten bezala badana zegoen super iluna. Eta orduan gaur ikusi hau. Kontau emakume horrena. Eta gaurria termikoan jantzi dugu, eta hori da. Eta atzo, eski atzo gabian, jumila ginen erostera wafelak. Total, itxitazu gara, porque dana izten da super goiz. Eta gindu jasen bide batetik gola super pixkarra erua zan. Baina, bueno, eta zejaun, emakume bat guri jarraika, baina guri pegauta. Eta gu geratu inginen momentu baten ikusten arbola bateko movida bat. Eta tipiak buelta izaban atzera, eta jarria berriro gure atzian. Eta gero jarraitu ginen aurrian, hauz aurrera, eta tipia buelta hau inzan, eta gure atzera jaun zen berriro. Eta jama zauzguna inbeste mal rollo, junik ginela. Zuek ikusita zukazuen noiz baiten Jesusen pegatinak, eski behitu, de la Virgen, Jesus, eta da, takamen hau osua, bueno, bebaizua bizar zuri. Etorri gali burutegi batera dela kristona. Osa behitu, Bueno. Hau edala gure perdizinu, bigarren pixu bat eta dana dauka. Hauzia da, bakarrik ez sekzion espainola bihar dugula, porque no entendemos ni papa. Marketera goiaz. Va bien, seguimos. Lo oscuro que estaba no veíamos nada. Madre mía, Hace falta luz. Behitu. Wow. Llega al centro, tiraré la arbola que está. Bai, venga, zentrotik. Eta oin patatak typical Dutch daukela. Mayonesia, ketchupa eta kipulia. Bai. Bueno,
helduga, etxe kubiko horixetara. Oin sartu biega hor barrutik. Corre, Perso corriente, ¿no? Solo eso. No, perso corriente. Ez zuek postalak hor! Etxe kubikoetara sartzen. Ui, zigora da, ondio! Ya te digo, a ver, zuek, si me voy a piñar. Ya verás, hemen sartarikua. Ze politxa. Super politxa da. Hori bekixo azperkixaria. ¿Qué te dicen acá? ¿Y qué? ¿No tienen cama? Ah, bien, oia. Beitu. Beitu etxe kubikotatik nora aldugan. Super politxa da lekua, portua, muy... Eiderren bizitzeko goguak entre cero y nada. Arbolapetik. Txiun. Hola zuek, gaur da osteguna da gaur. Amsterdamen gare, atzo bai me paso genuen gaba, osea, gaba hemen pasau dugu, atzo iluntzian heldu ginen. Eta kontau biotzuet gure gaba, osea, baia zirko. Total, hartu genuen trena... Joder, Eider, es que no me desconcentres. Bueno, beitu Eiderren atokina. Es que ezin da aguantar. Hola denbora guztian. Total, hartu genuela trena Rotterdametik Amsterdamera. Vale, oso ondo, no sé cuánto, seltenga, jaiztenga, kriston aizia, kriston eurixa, horroroso. Bueno, sin más, genuen, ya está. Me lauen ginen, ostala topatzen. Eltenga ostalera, ahí cuando nos dice, zeukagula hoiak separauta. Ja, acojonatzen oso gaizki. Zan genuen, bueno, ya está, drama hori gero konponduko. Junginen, afaltzera, vuelta bat ematera, tal pascual. Bueno, dana, san, jendia erretzen, tabernetan, una mala pinta, ez eguan inuna faltzeko leku bat. Un zirko. Gero topago genuen taberna bat, eta zen genuen, guazen hona zeo zehartzera, zerbeza bat edo. Total, jartzen gairurok maixan, eta karo, ni poltzia eski geneban, de la silla. Jarri ziren batzuk, sartu ziren batzuk, eta komentauen genuen, zitxura rarua, ez dakize, azimaz, hor geratu zen. Eta jarri ziren mai baten afaltzen. Eta eskatu zuen maizai aldatzeko gure onduan jartzeko. Total, batzu galan eratzian. Eta Eiderrek esan zoztan, dago como ez daukara lekua txamarriak entzeko eta nia, bale, barrura usartuko nahiz. Zegoen saiatzen txamarria jartzen, edo ez, porque uste dugu zegoela saiatzen eri lapurtzen. Porque nire poltzia mobitze zegoen denbora guztian. Total, que hartu nean poltzia altzuan eta juni ziren tabernatik. Dago en plan, evidentemente, zen saiatzen lapurtzen. Bueno, pasau zan disgustuan, no sé cuantos, bultatzen gara hostalera, kriston berua, Eiderrek eta Junek bat egin dabelo, Junek zego egin dabelo, Eiderrek oso gutxi dago, isa gau pasaz, eta izan beharra dugu Amsterdamen kabian ematabela kriston beldurra. Eta on ja egunez, pues una mierda, porque beitu, zela garen, con paraguas, 20.000 ropas, baina bueno, nada, ya está. Bizirik gaude. Atzo lotara egun ginen total. Sartu ginen oian, tal Pascuales, eta 11etan zegoen tipa bat, bere familiziakin, ez dakigula nungoa za, baina erdera zebilen, México. Ah, México, familiziak guztiakin izan berba, osea, ama, aita, ama, primo, hasta el tío Marco, que no sabemos quién es, o el primo Marco, baina, un tostón, osea, 11etan superraltu berbetan, osea, flipatzen ginen, ja, tipo, eta ditzen neuan, imaginau, ella que sinvergüenza. Total, gainera argixo piztuta zegoan, eta Junek esan zegoan, 12etarako, ez bada mendatzen jaiki eta mendamingot, pues ezien 12, baina jaiki eta mendamin zegoan. Eta, más genen lo, no sé qué. Pero no pilló la indirecta, No pilló. Eta de repente, pi. Eta Eider, que zauta Junek. June, entzuten dozu hori. Eta Junek, bai. Zera. Eta Junek, alarma bat. Eta Eider, jode, pentsatzen hori incendio bazala, ez dakize. Alarma de incendio. Alarma de incendios, hori. Zine jartzen dugu, tal baten alarma hori de alarma. Zuek, muga prostituten museora. Pentsatzen, esto señala behar. Pentsatzen ikontoko zebala asesinato baten historixia,
porque hori jartzen zuen sarreran. Total, sartu ga, eta pasau dugu supergai. O sea, tenga con un mal cuerpo horroroso. Bueno, zuek gauza asko nabil mobilak engrabatzen, porque es que me da un palo hemenetaratzea kamaria eta eurixa de repente azten, eta bueno. Behitu zuek hemen jambiot estropuafel bat. Es que behitu zelako denda politxa. Chulada bat, me parece. Txokolate hori da. Zuek behitu. Es que si no egon, pues fixau. Superrona, la más feliz. No ha probado, pero bueno. Ikusi hori, eta ikusi kolia. O sea, mítico zigzag de aeropuerto, ba hori, ba conseguir esto. Como se te caiga. Zema balio zeban? No. 8,50, proba miot, venga. Zuek, Amsterdamen dago hain argi gutxi behitu. Horrek dia, la única luz que hay. Eiderrik piztu gabela linternia. Muy necesario. Ibili alizateko pixkat. Eta dia, atzaldeko postak eta la orden. Juginen super lasai. Super. Ixo bakarrik bagoian. Zela goia ez eskilaretan. Ixo eskilaretan. Bueno, ixo gabe eskilaretan goiaz. Bueno, zuek. Ikusi nondi goia zen. Qué puto miedo, loco. Al hotel de 4 estrellas. Baina basotik, vamos, basotik. Literal basotik. Mapsen ez da gertzen bide hau, si algo nos pasa, bueno, ba hori hemen gare, vale? Bideo hemen dago, mesedez registra mobilak. Bai. Hola, zuek, buelta huga, jomenera daukagulako hemendik buelua bihar. Eta horriga bide batetik adjunto, hau baino lehen hau ikusiko zue, Eiderren grabado daben bidizua, porque nik ezin eban eta la movida del miedo que me daba la situación. Bueno, room tour, hau da tia, hemen, hostia, barkatu, dago argixa, oza, komuna. Muy bien. Hemendik dauko eskegitzeko arropak, toalla batzuk eta baso batzuk, hau guztak etxedan. Izpilua, Eiderren maletia beti bezala tartian. Komuna, oza, dutxia. Emezeren gauza batzuk, me los robau, mentxerako etxeko etzuet. Dutxia. Hemen garen. Maletigaz. Eiderlo dagoen dio. Eta yo ni te cuento. Zuek behitu taxiza, untziklako dekorauta dagoen. Es cute.